Martxan dira jada asteazken teologikoak. Ikastaroen lehen zatia urria eta urtarrila artean ospatuko da. Sinopsi evangelikoa, konparaziozko testuak gaia, Jose Antonio Badiolak emango du, eta liturgiaren garapena berriz, Antonio Astigarragak. Domun eguna handia ospatuko da igandean eta gure misioetako sailaren eskutik, Txarli Azkona, misiolaria dugu gure artean. Aste guztian zehar, Nafar Kaputxinoa, Ekuadorko Amazoniako misiolari esperientzia beratsa zabaltzen aritu da hainbat ikastetxe eta parrokietan. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko gotzainek ikasturteko lehen bilera ospatu zuten. Hainbat gai jorratu zituzten besteak beste, Gasteiz, Bilbo eta Donostiako Elizabarrutien sorreraren 75. urteurrenaren antolaketa. Berau, urriaren 25. Estibalizko santudegian ospatuko da. Gotzaina bikari nagusi eta kantzilerra besteak beste parteide zirela, eraberritze pastoral eta misiolarirako komisioan, hasierako taldeek landutako espiritualitatearen gaiaren aktak aztertu ziren. Aurrera begira kontuan hartzeko alderdiak azpimarratuz.